Zein garrantzia du euskarak zure bizitzan? Sortu nintzen Gotaini Irabarnen, eta goizuntan kafe bat edan dut amarekin, eta euskara ikastaldi, goi maileko ikastaldi egin dut amarekin goizuntan. Eta gero jautzi naiz maulerat, eta beti kontatzen dut, suerte pixka batekin, zenbat denbora ezartzen dudan, frantsesezko lehenbiziko hitza erraiteko. Batzutan, eguerdira iristen naiz frantsesik hitzik eman gabe. Batzutan 5 minutu aski da. Eta orduan egun goibela izaten da. Batzutan eguerdira ino, ez dut hitzik frantsesez erraiten. Banu aregi bila, ez nun nahi, euskaldun batera, arrain bila, banu medikura, euskaraz, eta hortan garaipen txikia. Zure egunerokotasunean ze indar dauka euskarak? Euskarak bultzatzen nau eta atzetik, eta tiratzen aurretik. Azkenik idatzi du pastoral bat euskaraz, eta izan da niretzako euskara ikastaldi bat, nik ikasteko. Horoi, oartu nintzen nintzela idazle, bena bai euskararen ikasle betikoa. Eta nola azalduko zenuke gaur egun iparraldean euskarak bizi duen egoera? Goizanko 8etan frantsesez lehen hitza egiten duenean, eganen dizut goibel, mena goizuntan, bi gauza eguerdira ino enin hitzik frantsesez erran. Eta goizuntan zen korrika pasatzien maulen. Orduan pentsa euskararen egoera iparraldean, da tope. Arrosa, xuria, hortzadaren kolorekoa. Gaur bai, ezta? Gaur bai. Bihar ordea agian berriro ere iluntzera joko du? Agian, egun batez, jaikiko dira egiazko xiberotarrak. Bena ez tirano arrotzen ohiltzeko, bena bai besten artean bizitzeko. Kulturalki beti onartuak gira pixka bat Euskal Herriko baratzea, pastoral eta maskara da, asumitzen dut. Baina bestetan edo bezain gaizki gaude ere bai Euskara aldetik, estatistika mailan. Paratzen bada dinamikeri, orduan dinamika polita dira. Soitako ikastola hemen onduan, ez da inoiz orain bezain edar eta gotor eta sendo izan. Orduan agian egun batez. Nola ikusten duzu beraz euskarak izango duen garrantzia etorkizunean? Senditzen ditut, dinamikak aipatzen ditut, zeren korrika egunean beti dinamika eri. Biharamunean hori pastoral biharamunean bezala, beti bada halako belzkura bat. Baina harik zerbait biziko da, aldatuko da eta espazioak aldatuko dira, mena harik etxean galtzen ari dena, egin plazan batzutan galtzen irabazten da, eta gero galdu ditugun espazioak, estatuak eta hola, sortzen ditugu. Gau eskola hor da, Xiru Festivala hor da, badira 11 gauzak eta euskararen presentzia bermatzeko eta gazte eta aurreri erakusteko euskarara maitzetzeko eta erabiltzeko egin dela eta ez errespetatzeko. Esan duzu gaur egun politia dela euskerantzako iparraldean korrika pasadarako. Nola sentitzen zazu, nola bizi izan duzu gaurko eguna? Zankoak bero, burua beruago, eta bihar zankoak gogorra eta burua ageriko. Menan halike biltzailea da korrika denetan bezala, eta zuek suerte duzue, jarraitzen baituzue egunero, eta 10 egunez jendeak herria Espainetan, hein hortan, euskara lekuko eta oinarri, eta hori ez dut ikusten beste egunetan ez beste astetan, eta beharrik badugu olako baterien kargatzeko beharra. Nola sendituztea egin dituzuen kilometro horietan? Oso ongi zeren ikusten duzi Siberua ezagutzen dizienak, eta garazitik heldu eta oskase gainean, eta gero gain behera muskilera ino. Orduan fizikoki gain behera, beti polita da, eta bi argazki ziren, agian segur zuek hartu dituzuenak. Bazen xuri eta beltz bat, goiko mendiak eta kolorekuak beheko mendiak. Eta hori ezpada zoriona, eta ni lekukoa eskuan hor munduko nagusi etaik nintzen.
Azaldu duzu Xiru Festibalak garrantzia duela euskararen bultzada horretan. Zer da Xiru Festibala, noiz egiten duzu eta zein helburu du? Xiru Festivala 24. urtea aurten egiten da beti erramu asteburuan, gene baita korrika iristen den asteburuan. Ez da oso egokia, baina irauten eta iraun nahi dugu ere bai hortan, eta gure helburua da animatzia hegoaldeko jendea, eta funtzionatzen du. Baina nire auzo lehena euskarazari ez dena horren biltzia helburu, eta batzutan funtzionatzen du. Ez da kultura edo arte ekitaldietara hurbiltzen, baina Xirura bai. Ez da euskaraz diren ekitaldietara hurbiltzen, baina Xirura bai. Eta zer entzuten du, Anderli Pus, Jon Maia bertsolaria, eta aurten pastoral bat ikusiko du, eta ezagutu ala ez ezagutu, baina hurbilduko da. Eta hortan sinesten du, pitaka egiten den urrats horietan. Zein ekimen egiten dituzu euskara bultzatzeko iparraldean honetaz aparte? Zuinek? Zein ekimen egiten dituzu edo zer egin duzu orain arte, lehen esan didazu dokumental bat egin duzuela, lehenengo aldiz euskaraz iparraldean? Hori da, badugu Xiru Festivalako tainen, eta maulen badugu kolektibo bat, artiste kolektibo bat, hemendik deitzen dena, eta jaz egin genuen filma bat, 2011an, jadanik. Amabien astrenatu genuen, Xora filma. Xorakeri bat nahi duzuna. Mena lehen fikziozko, etzen dokumentala izan, mena fikziozko filma bat, Xuberotar batek idatzia, Xuberoan ekoiztua, eta gehiago dena, eta hobeki dena, auzolan ez egina. Produktorea ginen eta aldudarak bideoa, hemenko bideo elkartea, arte aktivista, eta auzolana Durangoko baleuko produktoraekin, eta gugatik eta sortu da olako dinamika pixka bat korrikan antzekua do bai, guk asmatzen ez genuken dinamika sortu da. Eta zer zen ekoizpena, filma, luze metraia, Xubereraz, eta ez da inoiz eginik izan iparraldean, nabita Frantzian, filmarik, luze metraik euskeraz. Eta horrek ideki dituen bidea oso ez ginuen neurtzen zenbatera ideki zituen. Zeren adibide bat, banatzaile izateko, etzen banatzailerik. Ez berda Parisen eskatu eta hori ez dakit, Sarkozy ez, Hollande edo ez dakit. Ez, aldudarak bideo jarri da banatzaile gisa, desmartxak egin eta banatu du filma. Eta hori ofizialki, zineareto ofizialetan banatu ahal izan dugu, lehen biziko aldiz filma bat euskaraz. Eta hortan, iduri luke beti badela zerbait bide berri urratzeko, eta hortan hori senditu dut azkar. Esan liteke aktivista horiek eraikiko dutela iparraldeko euskararen etorkizuna? Bai, artik bista edo arte aktivistak, eta nunbait bai, bagira iduri zaite, realista den maneran ikusirik, gutiengoa absoluto bat, baina gutiengoa horrek duen dinamika, gehiengoa anitzez gehiago balugu batzutan, eta ikusgarri izateko, eta bizi garela izateko, erakusteko, eta horrek balugu duen itxe. Besterik ez, mila esker. Zueri.